Hirukaino herrikoaren eguzki distiratsuaren pean, herriko plaza pintoresko bat bizitzaz beteta dago, txoriek zeru garbian kantari. Patxi gaztea, energiaz beteta, Amaiaren atzetik dabil harri zaharretan zehar, haien barreek plazan oihartzun eginez. Amaia, arin eta azkar, Patxiri iskin egiten dio irribarre jostalari batekin, begiak gaztetasun pozez distiratsu. Euskal Herriaren bihotzak taupada egiten du haien jolas xaloan, kuadro bizi bat eguzki zaintzailearen pean. Patxi eta Amaia haien etxera hurbiltzen dira eguzkipean. Bat, haien txakurra, pozik doa aurretik, bidea irekiz. Etxe txikiak berotasuna igortzen du, gozamen sinpleen babesleku. Loreek leihoak apaintzen dituzte, eszenari bizia emanez. Patxik irribarre egiten du, etxearen erosotasuna sentituz. Amaia lore bat leunki ukitzen du, edertasun txikia baloratuz. Sukalde bero eta eguzkitsuan, aititek arreta handiz prestatzen du bazkaria, eskuak erraztasunez mugituz. Patxi eta Amaia haien inguruan dabiltza, haien esku txikiekin mahaia jartzen lagunduz gogoz. Espezien usainak airea betetzen du, otordu goxo eta lasaigarri bat aginduz. Amaia aitonari begira dago, begiak ilusioz distiratsu. Aitona, zer jango dugu gaur? Galdetzen du hark, ahotsa xalotasunez eta jakinminez beteta. Aitonak irribarre egiten du, begiak ertzetan zimurtuta, begiradan gordetako sekretu bat. Eguzki argia jangelara sartzen da. Patxi, Amaia eta haien aitona bazkaria partekatzen duten bitartean argituz. Bat pazientziaz eseritako haien oinetan, begi handiak mahaiari finko itxaropenez. Patxik gora begiratzen du, esker oneko irribarre zabal bat zabaltzen zaio aurpegian. Janaria gozoa dago aitona, esaten du Patxik, ahotsa benetako atseginez beteta. Amaia baiezkoa emanez buruaz, begiak aitonarekiko maitasunez distiratsu. Aitonak irribarri bosoa egiten du, gogobetetasuna igorriz bilobak behatzen dituen bitartean. Arratsaldeko eguzkipean, Patxi, Amaia eta Bak landatik paseatzen dira, hirukote bat naturaren besarkadaz gozatzen. Amaia makurtzen da, haren hatzek lore basati biziak leunki hartuz, sorta koloretsu bat bilduz. Bat jauzi egiten du belar luzearen gainean, tximeletak atzetik. Patxiren begiak haur harriduraz argitzen dira, zerurantz seinalatuz. Begira, Amaia, tximeleta urdin bat! Barreak zelaietan oihartzun egiten du, naturaren bihotzean poz haus eta adultero gabeko une bat partekatzen duten bitartean. Ibaiaren ertzean Patxi eta Amaia jolasten ari dira, haien barrek arratsaldeko airean oihartzun eginez. Harriak uretan rebotatzen dira, bakoitzak dantza eta desagertzen diren uhinak sortuz. Bat pozik jolasten du, ibai ertzeko jolasa azpimarratzen duen txaunka alai batekin. Ibaiak isurtzen du, haien kezkarik gabeko poza arratsaldeko bihotzera eramanez. Patxi eta Amaia basoan sartzen dira, arratsaldeko eguzkia zuhaitzen artean iragazten den bitartean. Sakonago abenturatzen dira, haien figura txikiak zuhaitzen garaien artean desagertzen. Begiak zelatatuz perretxikoak eta pinu irinak bilatzen dituzte baso lerroan. Eguzki argiak lurra zipriztinda, hostoek eta goroldioaren testurak nabarmenduz. Urruneko ahots batek basoaren ertzetik oihartzun egiten du. Kontuz, ez zaitezte galdu. Haien bilaketan galduta sakonago sartzen dira, isil eta berde sakonetan. Etxe atseginen barruan, Patxi eta Amaia lo egitera prestatzen dira, haien mugimenduak leunga argi ahulean. Ortiak garbitzen eta pijama jantzen, anai-arrebak une lasaiak partekatzen dituzte gaua osotuki jaitsi baino lehen. Aitonaren ahotsak gela betetzen du, ipuin bat egunten den bitartean, haren hitzak bizi ametsak martzen dituzte haurrentzat. Iltunak bela ingugatzen du argia desagertzen den bitartean, istorioaren oihartzunak eta ametsaren promesa bakarrik. Gauen isiltasunean, Patxi eta Amaia lo lasaian murgiltzen dira. Haien gela, lasaitasuneko babesleku bat. Ilargiaren argia leuna haien aurpegian isurtzen da, distira lasai batekin martzen. Bat, lagun fidela, Amaiaren oinetan kokatuta bago, zaindari isil bat gela lasaien. Haien begirada finko bago, beti zelata, haien atezenet lasaia aldarik gabe egiten da. Paseak elgerruntsua, haien gairenaz partekatuta, haien arrasaren lehuntasuna gela betetzen du. Aitonak mapa zahar bat zabaltzen du mahai gainean, Haren esku simurtuek ertz horitxak leuntzen, Patxi eta Amaia aurrera makurtzen dira, begiak ilusioaz distiratsu. Haien muzia maparen sinbolo eta ilustrazioan korripiltzen aztertzen dute, abenturara prest. Aitonaren ahotsa gela promesa eta misterioaz betetzen du. Mapa honek gidatuko zaituzte zuen bilaketan. Eguzki argia herriko plaza gaindezkabatzen du, Patxi eta Amaia agurtzen direnean. Haien faragiak joia eta beldurraren nastrazesan. Bandera koloretsuek harri zolan gainean hegan dituzte haien itzera emoziongarri konstatatzeko. Aireak barre eta musikarekin burrunbatzen du, bidaia laguntzen duen sinfonia gazi gozoa. Amaiaen ahotsa oihartzun egiten du, promesa eta irrikaz beteta, laster itzuliko gera. Zeru zabalen gapian, Patxi eta Amaia antinoko bidean doate, Patxiko ama mapari jarraituz. Bat, gida leal bat aurrera bartzen da, haren energia argia dago garatzen den bidaian. Amaiaren ahotsa airea mozten du, zalantza beteta. Ziur ez zara bide zuratean doaz, Patxi? Patxiren begirada zerumuga zeratatzen du determinazio eta isio habetan majaztuta. Bideak endaimen deuluze egin du, abentura eta eskutako sekretuak bautzu sekoren eginduz. Eguzki distiratsuan pean, Patxi eta Amaia igatzen hasten dira, mendia haien aurrean dago. Bideak aldapean zigigazaga eginez, harri eta tur soltako bide malkazku bat haien bahutsuzeko haietza lapean. Patxi gastatzen da. Haien arrazena mendiaren aire aurkezkezulana ikusten da. Begietan distiratu erabakigarria bat, Amaiak gertutik jarraitzen du. Aurpegia esfortzu eta emozioaren artean, altuerak zelatzen dituenean. Hire goenago bitura, esaten du Patxik, haien ahotsa paisaia zabal eta irekian oihartzunez. Gailurra baintzen da, ikuspegi ikusgarriak aginduz, azken eta zati oteko haitik aurreratzen bitartean. Patxi eta Amaia mendiaren gailurrara iristen dira, haien siluetak zeru zabal eta irekien gertaen. Ikuspegi panoramiko bat zabaltzen da haien aurrean, beherako jarrainian kokatutako herria zabalduz. Amaiaren begiak arraro bat zabal dituzte, harriduraz beteta, haien etxea ikuspegi majestuoso honetatik ikusten duenean. Zein edertasuna da gore herria, esaten du Amaiak, haien ahotsa mendiaren aire oihartzunez. Eguzki argiak herria distira barruan bastutzen du, eraikin bakoitzaren detaile korripiltzak nabarmenduz. Patxik eta Amaia bate batenen zondaina dira, haien herritaren edertasuna azpiratuta haietan. Baso magikoan sartzen dira non aireak beste munduko distiratsu bat dirdiratzen du. Zuhaitzak argizuaine eta etereoa igortzen dute, haien hostoak sekretuak susurtzen dituzte aireari. Lore sorginduak zentatzen dute, haien melodiak baso magikoan zehar nahasten. Patxiren begiak harriduraz irekitzen dira, haien ahotsak harriduraz oihartzun eginez. Leku honek zinezkorri da. Eguzki argia desagertzen da Patxi eta Amaiak obalen sarrera faindutzen dutenean. Lurrean aho iltun bat. Zalantzazko indabeltzaten saltzen dira fresko ilunera, airea asteoa eta geldikoro. Haien linternaren argiak iltuna mozten du, kobalen sekretuak erakusten. Amaiaren ahotsa kobalean oihartzun egiten du. Beldurra eta zinaiaren arastezan betartean, getunetz hegaltuak gira, haien inguruan dantza eginik. Kobalen barruan, iltunak atzera egiten du, argi puntu distiratsu bat erakusten. Patxi eta Amaia begirada trukatzen, distira misteriosoak erakartzen nahi dituzte. Horretasunez hurbiltzen dira, argia hurbiltzen baita, itzalen zetik etereta Mari aurkitzen dute. Mari irribartsu agertzen da berotasuna eta udeinaren distiratsu figura. Patxik eta Amaia harrituta geratuta daude, Mariren presentzia lasaitasuna eta suabidadekin meiaten. Argia leuna kobalen bastutzen du, hesperetik eta engoran argitzen. Mari haien aurrean dago, lasaitasuneko argi bat lurren garbian. Haien ahotsak leunki oihartzun egiten du, antinoko ahurtzeren pisua eramanez. Natura zaintza benuezue eta zuen herria babestu behar duzue, esan du Marik, haien hitzak airean oihartzunez. Patxik eta Amaia kobaletik ateratzen dira, eguzki argiara ikentzen, indar berria eta haietatik dario, baso magikoan sartzen direnean. Patxiren ahotsa, orain firme eta firma, isiltasuna hausten du. Dakigu zer egin behar dugun, basoak entzuten duela dirudi, hostoak txispartzen atun haien hurrengo mugimenduaren aurrean. Patxi eta Amaia haien herrira itzultzen dira, urtsaso ezauntza guztiekin eguzkiez gainean. Berriltotasuna airean betetzen da, hurbiltzen haien artean, itzalenak haien atzetik luzatzen dira. Bat, hildue mugiben aringar batin, pozik aurrera jorratzen da, joiaz beteta, herriak hitzain du, Erosotasuna eta herritasuneko besarkada berri odezen hangoi, eguzkiak herriko plazan distiratzen du Patxi eta Amaia erretzan airenean, haien komodidadean bihotzean, bozkari baleaz gaitzen dira, haien lagun eta bizilagunak aurrera hurbiltzen hasten direnean, haien aurpegiak eritasunez eta zoriontzaz beteta. Amaia ahotsa altxatzen du, haien hitzak itolatzen etera oihartzun egiten du. Itzuliko gera. Besarkadak eta misukak abundatzen dira erreleboaren tapiza plazaren bihotzean zetuta. Patxik irribarre egiten du. Herritasunaren berotasuna gaindez, ezagunaguneken aurpegiak berriro konektatzen direnean. Barrea airean betetzen du, pozaren sinfonia bat, herriko plazaren kaleetan oihartzunez. Hurbilaren aho argiaren pean, Patxik eta Amaia haien aitonaren aurrean daude, haien aurpegiak askatasuneko ilusioaz beteta. Gogoz kontatzen dituzte haien abenturak, haien ahotsa abenturak zerearko harmoniko baten bastotzen da. Hitz bakoitza kanpora ateratzen zen. Haien ikasketa esperientzien irudi biziak margotuz. Aitona arreta handiz entzuten zegoen, begiak harrotasunez eta maitasunez distiratsu. Irribarre bero bat hedatu zitzaion aurpegian. Haien lorpenen aitorpen isil bat. Baneukan, lortu ahal izango zenuten, esan zuen aitonak. Patxi eta Amaia lo sakonean zeuden haien balentriaren ondoren. Gela apal argiztatuta zegoen. Itzalak hormetan dantzan ziren, gaua sakontzen zen heinean. Bat leial zegoen haien oinetan. Zaindari isil bat gela lasaian. Haren begirada finko zegoen, beti erne, haien atseden bakea aldatu gabe mantentzen zela ziurtatuz. Baretasun lasai bat bete zuen gela. Haien garaipen partekatuaren lekutasuna. Haien arnasen gorabehera leunak betetzen zuen gela. Eguzki distiratsuaren azpian, Patxi eta Amaia Hirukaino herrian jolasten ziren. Haien barrea herrian zehar oihartzun egiten zuen. Lurra zaintzen zuten. Haien esku txikiek landareak eta zuhaitzak zaintzen zituzten. Txoriek gozo kantatzen zuten Patxi eta Amaia haien bizilagunak zaintzen zituzten bitartean. Bakearen zaindariak. Amaiak irribarre egiten zuen. Begiak gaztetasun pozez distiratsu. Patxik begirada konplize bat partekatu zuen Amaiarekin. Babes promesa isil bat. Herriak aurrera egiten zuen haien arretapean, haien dedikazioaren lekutasun bat. Patxi eta Amaia bata bestearen ondoan zeuden landa biziari begira. Haien begietan ezkerainoko sentimendu sakon partekatua agerian. Eguzki distiratsuak paisaia bainatzen zuen, flora eta faunaren kolore aberatsak argituz, edertasun lasaia areagotuz. Isiltasun eroso bat ezarri zen haien artean. Ingurune harragarria xurgatzen zuten bitartean, haien lotura sakonduz. Amaiak isiltasuna hautsi zuen, haren ahotsa zintzotasunez beteta. Oso zortedunak gara.